kanalera ongi etorri zuzeneko improvisatu honetara, izatez ikusten zuen moduan ni 3000 Twitch ekimenearen barruan dagoen streamer horietako bat naiz. Gaur izatez zitzaidan tokatzen streamerra edo streama egitea. Horregatik ez du Twitter bidez abisatu, tokatzen zaidanean orokorrean abisatu hori dut, aurreko egunean moduan, baina gaur Total War Warhammer biren DLC hau ateratzen denez, joango gara lehendabiziko analisi bat egitera zuzenean, gero hau bideo hau YouTubeen izango duzue, gaur abenduaren 3an, Euskararen egun politonetan, eta joango gara pizkanaka. Gaur zentratuko gara eskabenetan. Bihar agian erakutsiko dizuet eskaben kanpaina zuzenean ere eta gero berri goko dut nire kanaldera. Eta larun baterako 3000 Twitchen maratoiarako hor DLC-aren beste gauza bat frogatuko dugu zuzenean, eta beraz hor gertatzen den gauza guztiak zuzenean ikusteko aukerak izango dituzue. Nik ere bai, horrela ez du sorpresarik ikusiko. Aitortu behar dut, DLC hau atera aurretik ikusi ditudan bideoak eta irudiak izan direla Total War Warhammer DLC honen bideoa, Total Warrek ateratzen duena, eta irudien artetik soilik Steamen agertzen diren irudi horiek. Horretaz aparte ez dut ezer gehiago ikusi, tentazio izan dut, baina tentazioari eustea lortu dut, eta gaur sentatuko gara Molder klanaren unitate berrietan soilik, eta beraz, batalla pertsonalizatua. Eta joango gara, leku esaterako hau, Molder klana eta hori dago, hemen. Joango gara unitateen analisi txiki bat egitera, eta gero, ikusteko aukera izango dugu karga pantailarekin eta dena. Badaukagu gerra jauna betiko lez, hiltzailea, gidente grisak, eta hemen daukagu Zod, kasu honetan izango litzateke fakzionen liderra, eta hemen dituen habilitateak duko dizkiogu. Eta habilitate gabe, Zod 1000 puntu balio ditu. Eta Zotek, kanpainen aurrera zoazela, heltzen da momentu bat, bere zaldia edo garraio bide bat duela, kasu honetan izango litzatelaka arratoi zagu erraldoi bat. Eta honekin, 700 urre puntu balio ditu. Gero habilitateak. Habilitateak, irakasle gorena, potentziazio unitatea da, denbora osoan eragina duena, berari eta inguruan dagoen aliatuei eragiten die, 40 metroko area batean, eta liderazgoari 4 puntu ematen dizkio eta defentsari 5 puntu. Bersortua edo euskaratzen saiatzen naiz hau. Potentziazioa 24 segundutan, bera bati edo 100 metrotara dagoen aliatu bati, baina unitatea izan beharko litzateke Molder klaneko monstro horietako bat. Honen bitartez monstroa sendatu dezakegu 1152 bizitza punturaino, liderazgoari 8 puntu gaizten dizkio eta erasoari 24 puntu gehiago. Eta hemen piztien nola esango nuke hau.
piztien taldea. Eta potentziazio unitatea da, 60 metrotara. Ekipamendu tokian batean badago, eskaileak igotzen eta plataforma baten gainean badago ez du eraginik. Arrato jogroak inbokatzen ditu eta denborarekin arrato jogroak desagertuko dira. Eta objektuak hartu hil, potentziazio area da, 18 segundotan, berari eta inguruan dauden alietuei eragiten die, 40 metrotako distantzia, gehi amasi bonifikazioa unitate handien kontra, hau da, monstruak eta salditeria, eta psikologiak ez die eragiten. Vale. Ikusten duzuenez, etxai handien kontra, monstruak saldunen kontra oso borrokalari ona da, oso eskarra da, erregenerazioa da. Hau da, momentu baten ikusten baduzu hilko zaizula, borrokatik aldendu dezakezu eta joango da bizitza berriz ere berreskuratzen eta eraso pozoitsuak ditu eta hori lortzen du etxaiak askoz ere montelago erasotzea. Armadura 45, eskan bat izateko ezago txarto, bere indarragian abiaduran eta armaren indarran, kasu honetan 454 puntu min egiten ditu eta horrez gain armadura duten etxaien kontra min gehiago egiten die. Eraso pozoitsuak, beldurra sortzen du, kasu honetan sagugaren gainean badoa iria erasotzen dugun turno berean erasatu egin dezake. A ber, hemendik zer dago? Hiltzailea, vale, hau izango litzateke eroia, kasu honetan kenduko dugu guztia. Vale, kasu honetan piztien jauna eta zot moduan izan dezaken garraio bidea. Saguarratoia da, 700 puntuatik. Habilitateak zenbat puntu? 150 puntuatik, potentziazioa, inguruan dauden unitatei denbora guztian, berari eta inguruan dauden aliatuei, baina bakarrik 3 erregimenturi. Adibidez, zu jartzen duzu hori potentziazioa 4 unitate dauden toki batean, edo orduan, hemen da apur bat faena deitzen den hori, orokorrean hartuko ditu berak nahi ditun 3 unitateak, eta agian desgazterik handiena duen ez du hartzen. 4 puntu bizitza segundoro. Vale. Hemen txoke koiarra izan daiteke. Vale, potentziazio abilezia da, 24 segundotan, berari edo aliatuak direuna 100 metrora eta monstruei gehien bat oinarrituta dagoena. Efektuak gehi 24 puntu eskuz esku borrokatzen dutenei, liderazgoa gehi 16 puntu eta psikologiak ez dira egiten. Eta eraman ditzaken objektuak asmakuntzaren harria, potentziazioa 15 segundutan, berari bakarrik, 5 puntu gehiago liderazgoan, eta minari resistentzia, hau da, erasotzen diotenean, kentzen dioten bizitza, 122 salbatzeko aukera izango ditu kasu honetan. 74 puntugatik. Eta eskabenen potingea edo horrelako zeo zer. Potentziazioa 57 segundotan, berari 100 metrotara dagoen aliatuei. Honek efektu positiboak eta negatiboak ditu. 40 puntu eskuz esku,
30% min basiko gehiago, baina armadurak galtzen dute, beraz gehiago sufrituko dute, baina min gehiago ingo dute, eta psikologiak ez di eragiten. Vale, hemen zer dago. Kaudillo normal bat, ezin... Astia, plaga sacerdotea, ingeniero brujoa... Grand Crits. A ver, vale. Grand Crits izango litzateke beste eroi bat esku edagian monstro bat, ez dut oraindik esango, ez dudalako ikusi, gero ikusiko dugu zer den Grand Crits hau. Akorasatua dago, korasak zuntzitzeko, bueno, korasei min asko ingo dio, infanteriaren kontra min handia eta beldurra sartzen du. Horretaz aparte, 150 lurre puntu batik, odolezko eskutua, potentziazioa, arean eta bakarrik inguruko objektiboi. Denbora guztian, berari edo inguran daudenei, 55 metrotan, eta magiari erresistentzia egiten zaio uneko 15. Beraz, min magikoa egiten duten unitateen kontra denbora gehiago iraun dezakezu borroka. Vale. Vale. Disformazio frenesia edo potentziazio abilesia, 29 segundotan, berari bakarrik, 25% gehiago penetrazio indarrean, 24 puntu gehiago eskuz esku, eta 25 min eraso basikoetan, ez magikoan, eraso normaletan deitua diesa joguna. Eta hemen sarraskia, edo tripak ateratzea. Vale, hau izango litzateke asti bat kasu honetan, hau ikusita. Bortize bat da, 4 segundotan. Berari eragiten dio, arraize batean badago, eskailerak igotzen eta abar badago, ezin du egin. Are handi batean egiten dut ez da mugitzen, formazioari eragina egin diezaioke, armaduraren kontra oso ona da. Unitate askoren kontra ona da eta ezin da mugitu, 126 punturen gatik. Eta objektuak, eroien kontrako espata, potentziazioa, 40 segundotan, berari bakarrik, 125 gehiago penetrazio indarra duten armetan, eta 125 gehiago min basikoan. Eta buruzagitza koroa kasu honetan, potentziazioa 30 segundotan, berari edo aliatu bat 100 metrotan, eta eragina da zure unitatea ez duela liderazgo heltzen badu ies egingo. A ver, hau ez dugu lastertu. Kasu honetan gauza berdinak, armadura gutxiago dauka, bere abilezia edo gauzarik indartsuena abiadura da. Penetrazio indarra duen mina egiten du eta 400 puntu erasoak oitzeko, eta 40 erasoko ez dago bat ere txartu. Eta hemen armadura gehiago, liderazgo ezago txarto, abiadura gutxiago. Defentsan, bueno, eskaben bat izateko gaizkidez ez dago, eta 520 puntu min eraso bakoitzeko. Vale. Bakai joango gara unitate berriak ikustera, hasien esan nizuen moduan. Hau ez. A ver, trata asesinar, Limañak.
Bale, infanterian badirudi ezer berrik ez dagoela. Bueno, Murder Klana monstruetan oinarritzen da gehien bat. A ver... Bombarderoa... Hau jarraitzen dute erdin... Bale, hemen. 8 arratoiak. Korazen kontra eraginkortasuna dauka, oso askarrak eta vanguardian hasitu dezakete. Baina oso armadura gutxi du, min magiko egiten du, ez dagoela txarto. 60 unitatek egiten dute regimendu hau. Bueno, hau flankotik erasotzeko eta bar, baliagarriak dira. Eta... Bueno, eskabenak duten gauza barregarri bat da. Bueno, barregarria. Kakotzen artean da, ies egiten dutenean abiadura handiagoa dutela. Vale. Arratoi 8ak pozoiarekin. Armaduren kontra ez dut ezeterako balio, pozoia sartzen du. Eta, bueno, hauen antzekoa da, baina, bueno, armaduren kontra min gutxi egiten duela. Ratagorrak normalak dira. A ver. Arratoi progenie edo... A ver, no le esango nuke progenie euskaraz. Vale... Bueno, progeniarren beldurra edo unitate bat bakarrik da. Armadura 40, abiadura handia, eskuz esku nahiko ondo, berrogei puntu min egiten ditu, laureun, ez berrogei, laureun puntu min, setietarako ona da eta erasoak behin eta berriz egiteko. Vale. Ogro arratoi mutantea. Korazak sargatzen ditu, infanterien kontra ona da eta asko sarratzen da. Eta min gehiago egiten du liderazgoa altua bada. Armadura gutxi, liderazgoa ezago txarte eskaben bat izateko, min magikoa sartzen du, eta 455 min egiten ditu. Eta basiko moduan 1 puntu. Ratogoro mutanteak kasu honetan elite izango litzatekena. Korazak sarkatzen ditu, infanteriaren kontra ona da. Beldurra sartzen du, hauek ez dute beldurra sartzen, edo ez dut ulertzen, zaitik hau beldurra sortzen duen eta hauek ez duen beldurra sortzen, vale, biak beldurra sortzen dute, arraro izango litzateke bestela. Min magikoa eta zap ama rekarga habilitateai uste dut, suposatzen dut etxaien kontra izango dela. Bobinazioa eta bobinazio hori lehenik ere bazegoen. Vale, hemendik kadora, bla bla bla. Eta orain joango gara unitateak zuzenean ikustera horrela, bueno, bideoa maitutzat eman dezako egulako eta bar. Egira, zot, behintzat argazki honetan oso polita dela esan daiteke, naiz eta zagu esan, osea, badaude unitateak itxusiak direla eta badaude unitateak oso politak direla. Batez ere, gizake animalien diseinua, koloreak eta bar dira super politak. Baina, bueno, eta kamererik gabe nago grabatzen.
Ba hori, gaur ez zelako nire stream momentuan, eta gainera bideoa ezen oso luze izango. Eta batzutan arazoak sortzen dizkit kamak, batzutan blokeatuta gelditzen da, beste aurreko zuzenekoan gertatu zen moduan. Eta orduan, bideo honetan horrelakorik gertatzea nahi ez nuenez, ba hau egiten dut eta punto. Bueno, karga kanpaia etiko les nahiko geldo doala ikusten duzue. Vale. Joango gara uste dut taldeka jartzen. Ba, adibidez hau jarriko ditugu momentu honetan hemen. Hau jarriko ditugu bat hemen eta bestea hor. Hau jarriko dugu hemen. Gorriz hemen. Piztie nagusia hor eta zot hemen. Vale, joango gara arratoi 8ekin. Ia zer moduz. Vale, eskabenak gobernatuko dute mundua. Begira arratoi hauen tamaina. Gerturatuko gara gehiago begira tamaina hau. Gainera, batzuk oso gutxi guztien dutu, besteak ez. Baina izango litzateke, hasiera batean, hasierako momentuetan kanpainan erabiltzeko aproposak diren unitateak eta bar. Eta hauek berdinak dira, baina kasu honetan, itxura beldurgarria daukate begi berdeekin eta bar. Eta hauek gainera pozoia dute. Bueno, itxusiak izatez ez dira. Hemen, ba, bueno, mulderkranak egiten dituzte piztiatxo politak, aterako diogu argazki politu bat emi. Ba, imaginatu zu gizakia zara mundu honetan eta topatzen zara aurrez aurre onelako gauza batekin. Zer egingo zenuke, ni behintzat alde egin. Alik eta lasterren. Gero hemen, unitate hau mainalitekoa dena, sorginarriz inguratua. Polita da, diseinua pila bat gustatzen zaite hemen. Gainera hor badirudi lertu egin daitekela dozen momentutan, uranioa balit moduan. Bale, hau da heroi unitate hori, edo unitate berezi hori. Sekulako arratoia da hau. Begira zelako bustan eta dana. Osea, ematen du sekulako rollo txarra. Hemen heroi berezi hori. Bueno, Frankenstein antzeko experimentu bat da. Edozein momentutan ere stand egin dezaken horietako bat. Eta lagunak egiteko itxuronik ez dauka. Vale, hau da uste dut. Ondo goratzen dut. Vale, piztien jauntxoa, bere arratoi handiarekin. A ver. Geldiko dugu geldi, horrela betu. Eta aurreratuko gara gehiago. Hemen, ba, arratoi bat desagertzen dela, hemen ninja da. Horrez, hemen bai, hemen ez. Hemen bai, hemen ez. Eta arratoi larruz egindako eserleku bat darama. Eta hemen gure zot maitagarria. Bere hartu hilekin hemen. Hiru beso, hemen hartu hil, hemen espata bat, eta hemen gauzako betxeko latigo bat. Ba, bueno, hau izan da dena mini zuzeneko honetan, espero dut gustoko esan zaizuela, eta hurrengoan gehiago.